ongi etorri txerrendulariak.comera. Astunetan denak badakigu Frantziako turra hasiko da eta turra egutegiaren data nagusia izan da guztioi markatzen diguen lasterketa da. Horregatik parte hartzen egongo diren taldeetaz gain beste talde guztiei eragiten diez turra inguruan normalean ia lasterketarik ez dira egoten eta talde askok aprobetxatu egiten dute oporrak hartzeko edo gutxienez deskantso eta entrenamenduak egiteko kompetizio gabe. Kasu hori gure kontinental profesional mailako taldeena da eta gaurkoan horietako baten kirol zuzendariarekin itzengo dugu. Xavier Murielekin, Kajarroan RGA taldeko kirol zuzendaria eta prestatzaile fisikoa gurekin dugu. Ongi etorri Xavier, eskerrik asko gurekin egoteagatik. Eta esan bezala, orain epealdi txiki bat zengo duzue lasaitza aldea eta kompetizioak alde batera usteko, baina denboraldiaren lehenengo zati hau gogor bukatu duzue, azken asteetan, bai eskuinako txapelketan, baita ere Eslovenian, Okzitanean, hainbat lasterketetan egon zarete, eta batez ere Esloveniako itzulian garaipen bat urteko lehena lortu duzuela. Hortik hasi nahi dugu, zer moduz guntzen zuen Eslovenian aldetik? Bueno, oso ongi, zer esango dugu. Azkenen behar genuen garaipen bat iritsi da. Nik uste merezitako garaipen badala, ez dugu bakarrik gela. Azkenen beste bigarren postu egin da gero, azkenean garaiponera pixka boro bildu du hasiera hau. Baina, bueno, ez gara konformatzen. Nik uste gainetik bat irabazi zola, baina bigarrena ere gertu izan zola. Eta hoi, jarraitu behar dugu, zer gertik azkenean, tristea da, baina azkenean txirrindularitzan garaipena bagarrik gelditzen die. Eta bueno, jarraituko dugu lanean. Zueko orain, lortu dugu dezue, zegoen lehenengo garaipena aurtengo demoraldian. Argi geratzen da, geroz eta zailago izaten dela garaipenak lortzea profesionaletan, ez? Bai, pandemia sartu zenetik asko aldatu da txirrindularitza, hoi barruan gaudenak badakigu. Kanpotik ez da inbesti ikusten, baina azkenean irabazten duenagia beti berdina dira. Nomina oso altua dituzten txirrindulariak eta besteentzako aukera oso gutxi gelditzen dira. Lehen esategatik, bi hiru voltur zeuden lasterketetan aurten bost, sei, zortzi, amabi lasterkatzen. Eta bai, pixka da aldatu da, nik uste hobea dala azkenean, bai. Lasterketa guztiak lehiatu gara dira, baita bai, nivel bajoa gara. Eta, bueno, beste guztioi, azkenean pila jartzea egiten digu, eta, bueno, zaila da, baina lortutakoan, agian hobea. Eslovenian ibili zeate, baitare iaz konfinamendu eta gero Bulgaria, Serbia, Kroazia aldean ibili zinaten, egia da aurten zegoen egutegi normala, denboraldia zeran, bertan bera geratu zela. Ia oso horiek, Espainiako lasterketa asko bertan bera geratu zirelako eta bueno, egutegi asko galdu zen dutelako denboraldia zeran. Horain badirudi normaltasunera intzutzen ari garela eta jarripena zuela, baina bueno, lan asko egiten ari zarete kontinental profesional mailako taldeak lasterketak izatearen eta egutegi egonkortzu bat izatearen, ez? Bai, hori da, azkenean ziurgabetasun pila bat, ez dakit azkenekin ze lasterketa izango zen hasi eran. Jautxaian azizien anulatzen lasterketak, dudak sartu ziren, baina, bueno, behin gero dana pilatu zen, apiria maiatzen, oso lanpetu eta ibilik egizan, bi hiru frentetan, eta, bai, guantxe azte burontan Espainiako txapelketak, horrengoan alentexo, eta pixkate hor aize pixkat hartzen dugu biharren zatea behi da. Nola lortzen ari zarete eguti bat osatzea, esan dugu, hainbat lasterketa geratu ziren bertan bera denboraldia ziren, alere, maiatza aldean Espainiako asko ospaldu ziren, bueno, imaginatzen, zai esaten dela horrelako egutegi bat antolatzea eta hainbeste aldaketekin. Bueno, guan ja ez, sortez ez. Osea, egeda lehen gurtean etxon lasterketaik, eta Kroazia, Serbia joan ginen, aurten aldiz, boi, invitazio asko izan ditugu, eta karrera asko izate esan behar izan ditugu, zer ezin genuen gehiago. Esan ditugu, otxaiekoak mugitu dinean apirila, boi, apirilean bat zuen lasterketa, eta bain berdin, ala, azkenean taldea iten ari den lanagatik, bain invitazio asko jasotzen.
abuztuan lehiatzeko, baina hori, abuztuan talde bat bueltan izango da, eta beste bat, bueno, Frantzialdean, Lain, Potuxoremente, Limusin, eta oraindik idazten ez izkigu, organizatzaile batzuk, baina gehiago ezin dugu. Ordu noi, lemurtean bai, baina urten guain sortez, bazkenean taldea funtzionatzen den, invitazioak asko zehiago izaten dira. Egutegiarekin gora bera hibilitare, seguro urtero bezala, helburua Vuelta España dela, helburu nagusia lortu dezuela berri bere Vuelta España nagotea, aurten zailagoa zirudilako, Carfarma ere jokoan sartu zelako eta talde gehiago zeuden plazak baino, beraz, lehenengo helburu erdia zain genezake lortu dezuela, Vuelta nagoteako eta orain Vueltarako prestatu barzarete. Bai, besti zut esango ezet, zeren azkenean helburu nagusia da taldearena, baina lasaitasun puntu horre, goiz, denbora gutxi irauten do, zer azkenean helburu potente bat bezala jartzen da, eta responsabilidade bat, ordune, boi, lasaitasuna alde batetik horri izango delako, eta aukera izango delako, baina beste aldetik, boi, responsabilidade hori berriro Espainiako itzulira jun, eta lehen urteko nibela ikusita, pentsatzen eta urten antzeko izango dela, ba lehiakorrak izateko lan asko imarra gube horrentik. Azken hilabetean batez ere taldeak maila oso ona eman du, bi izten nagusi zatearen, bai Lastra, bai Jon Aberasturi. Jonek garaipena lortu da Eslovenian, esan dugu, eta Lastrak postu ona, oso onak egin ditu hainbat lastretetan, Algarben adibidez, zailkapena lehialtzen, oso aurren ibilita, beraz, imaginatzen zuek pozik egongo zaretela bi txerrenduari hauekin. Bai, nik hor ez naude akordo, bi baino gehiago izan diazkenen taldeak osotasunen oso ondo indo lana. Johan García laugarren izan da Hungrian, laugarren izan da Turkian, osea, bi pro series itzulitan, txerrendolari ona, Osorio oso asko ibili da. Julen Amezketak itzuarrizko pausua egin du, baina Zitanean da Andaluzian ere hor ba, podiuma nortuz. Eta igual gehiena ikusi dena, ba bixia, bera, Asturi eta Lastra die, ba, azkenean adinean ere, ba, ja tokatzen zaielako. Bera, Asturi, boi, ja ezagutzen dugu aspalditik, urtero irabazten ditu lasterketak, eta urten ere irabazi dut, eta pentsatzen dut, eta espere duan di beste bat irabaziko dola. Eta bai, Lastra, boi, txirrendularia urte pauso bat gehiago ematen, urten pauso on bat emando, eta bai, izugarrizko maila emando, eta izugarrizko maila baino gehiago zenbat demoran emando maila, ala? Zati azkenean, martxoan hasi zen kopi bartalin puntxan, eta oain egia esan, aber igandean, baino ja ikusten zaio ja nekatzen, baina, bueno, normala da, hiru hilabete onda hor puntxan, da, normala da. Taldeko liderrak errepasatu ditugu, baina baita ere aurten ba, gaztei aukera handia eman diezue. Bueno, aurten gogoratu behar dugu beti Jarro Alerrea taldeak talde txikiago bat duela, hogeita urte zazpikoetan afizionatutan ibiltzen dana, eta bertatik ba, txerrendulari oso onak ateratzen dituzuela. Aurten, hainbat txerrendulari pasa dituzue profesional taldera, Josu Etxeberria, Jokin Murgaldai, Jon Barrenetxea noski, eurak, euren maila ematen ari dira, baina nire lehenengo urtea izan da, ba, moldatu behar dira. Zer muntzuk uste dituzuzuk lehenengo hilabete hauetan txerrendulari gazte hauek? Bai, horiek ez dira oraindik ikusten, baina noski gertutik jarraitzen ditugu. Oso gustoa gaude hiruekin, hala? Azkenean, ba, Jon Barrenetxea izan zen pixkat lehenengo adaptatu zena, ba, genekin, hala izango zela, eta hori. Oso ondo ibili da, egia esan ez dugu gutxi asko luzitzen, lanean asko ibili dugu, baina aukera ematen digunen seguro aterako dola burua. Murgialdai, kostatu zaio, baina guantxe ja Ozitanean asko ibili da, gara ere erlojupeko oso nahi du, zeak hendik uste jaudara oso nahi bardula. Eta Josuk suertek ez doa izan, baina bueno, ja baita ere guain Eslovenian behar bastante txukun, zeak guztua gaudu irubekin, da gero aurreko urtean pasazinetatik, bai. Oier Lazkano ba, ezer esateko ala, danak ezagutzen dezue, eta bere belauneko taldakak horazuek indabil, itzuliatik ez da erabat osatzen, baina, bueno, esperantza dukegu ondo-ondo jarriko dela, eta hor, bai, beste talde bat dago, Sergio Martín, Nikolau, eta abar, bai, urrengo pausua izango dira urrengo urtean. Jokin Murgaldairi buruz hitz egin da, iaz koratu behar dugu Italiako 27 urte zazpiko giroan
amargarren, top amarrean, sartu zen, maila oso ona eman da, aurtengo giroan ere, Caja Rural egon da, 23 urte 7ko giroan, eta gila da, aurtengo giroak badirudi, Ayusoren giroa izan dela, eta horregatik, ba, ia, ez degula, askoz gehi entzun beste buruz, baina bai, Caja Ruraleko gazteak horibilia lehian, eta paper oso ona eginda, zer moduz ikusi dituzu, hauek? Bai, agian lehen urtean Murgirekin eta Carlos García Piernarekin ba, listoia oso altu jarri zan, eta aurtenako gehiago espera zan. Bai, bueno, giroa bere lekuan jarri gaitu, ikusi da, ba, oraindik txirrindularekin lanean jarraitu behar dela, oraindik ez daudela esan nuke prest, lan politen dute ez itzela, eta bueno, ondo etorri zaie, pixket eskarmentu egin esaten dizuna. Ez da lerrexa, ontsa joatea bakarrik ez dela. Munduko nivela altuena dago eta ondo prestatuta joan behar da eta seguro ikasi dutela. Eta Ayusona, bo, bueno, nik uste dut. Ja, pasatzen dute eta ja irrikitan gaude denok, a ber, ba, hobenan kontra, a ber, ze urruti edo gertu dago nik usteko. Ayusorena salbuespen bada, argi dago, ba, txerrendulari hain gazteak, lehenengo urte afisionatzen egiten dutenak, ba, normalean ez direla, inazkar golturrera pasatzen eta gutxe gore giroan eman dituen erakustaldiak bezalakoak egiten, baina beno, egia da gero ezta jende gazteago, ateratzen dela golturrean eitzuri handiak irabazten, baina gure eredua beste bat izaten da, normalean. Euskal Herriko txerrendularien eredua, ba, luzerako formakuntza da, askoz urte gehiago behar ditugula, baina emaitzak ateratzen dira beti ere, hor ditugu Mikel Landa, Pio Bilbao, Izagirretarra, Komar Fraila, Lezaran Buru, prozesu luzeagoa hartu duten txerrendulariak, baina hor daudela, ba, oraindik ere, euren onena ematen. Bai, ez da, hori, izatezuna, azkenean norbait hartzen duen ikusten dugu, goi, ze pausura eman ditun. Eta normalean ba, orokorrean hemengo txirrindulariak ba, luzera xo joten dira, 26-27 urterekin esplotatzeko, bueno, esplota edo maila gorena urte horiekin lortzeko bide hortan, ala. Eta egia da, ba, tendentzi bat dago la, Europa guztian zehar, pixkat hori azeleratzeko, 22-23 urtekin maila gorena jotzeko, eta bueno, ikusiko dugu arrazoia daukaten edo ez, ni beti izan dut hemen beti ondo funtzionatu izan duela planteamentu horrek, eta ikusi behar dugu. Haber, epoak arreturrean aurten, ikusi da, azkenean, ikusi behar da. Bernalek irabazi zuen gazte, urte bat Bizkarreko minak eta bar, oan jaugeita laukin berriz irabazi du. Osak, azkenean, bai, badu de fenomenoak, baina azkenean konsistentzi bat lortzeko buruz, buruz hainez. Igual fisiko gero, baina buruz esperientzi bat behar da, eta hortako pazientzia behar da. Ja, bukatzeko, Xavier, etorkizun hurbilera biratu nahiko genuke. Deskantxo auta gero, turra irauten duen bitartean, berrio ere kompetizioari ekingo diozu eta berrio ere Buelta Espainiarako begira jarriko zarete, hemendik bi hilabete baino gutxiagora hasiko baita. Imaginatzet, hor dala bigarren zatiaren helburua eta moraldi osoaren helburua nagusia esan dugun bezala. Nola ibiliko zarete bertara iritsi arte, ze pauso eta ze kompetiziokin, eta batez ere zeintzuk dian zeuen helburuak Vuelta a Espainian eta orokorrean bigarren zati honetan? Bai, bazuk esan bezala, ba, talde, bueno, potentena, experimentatuena, bueltari begira egongo da, ja, boi, altitudea, guain, Espainiako txapelketak, oporrak eta altitudea jungo dira. Baina gero, bihazte bigarren talde bat, boi, esan dizen, nalen, gazteena, ba, Murgialdai, Barren Etxea, hauetanak, hor, kalendario alternatibo oso importante bat dute, boi, Portugalgo, Volta, Limusin, Potuxarente, Kroazia, Luxemburgo, osea, pila bala azterketa daude. Orduan, alde batetik, ba, noski, bueltan ba urteroko helburuak, etapa bat lortzea, boi, saiatu eta aukera altan izan, lehen urtean baino aukera gehiago dauden, eta gero beti, ba, begia, boi, gazten progresioari begira, ala. Eta hortako dago, ba, beste lasterketa guztiak, eta urtero, ba, lehen urtean boi errazkanok irabazizon bezala, edo orduan urtero izan da gazten sorpresa positibuak, eta horiek esperotzen.
Azkarrik asko Xabier Murel beti bezala gurekin egoteagatik eta zuei gogoratu aste honetan jarrituko egula gure bideokin, baina ostiralen Gipuzkoako itzulia hasiko dela junior mailakoa eta gogoratu baita ere Euskaldun txapelketa martxan dugula jada, abidaltzen txapelketa bukatu eta Euskalduna martxan jarri eta bi lasterketa izango ditugu Euskaldunekoak baita ere, agurainen izango gara kaetekin gaztetxoak txapelketa. Azkarrik asko eta hurrengo arte.